Kaikuren ustez, ekoizpen arduratsua da behiak gure larreetako belarrez elikatzea eta horrela gure ingurunea zaintzea. Kaiku kilometro zero, ekoizpen arduratsuko esnea. Ongi etorri gaur kontan bai Ur eta Lur saiora. Gaur kontan lehenbiziko zantxarina joanen galandi Flor dendara Fermin Malitorenakin hitzeitea saltzeko dauzken gauzen ingurutan. Fermin Malitorenakin elkartu gaimen dantxarin landi Flor dendan, eta Fermin, zer daukezu eskaintzeko jendek ikusteko guain zer landatu dezaken eta zer erosi dezaken hemen? Dire surfiniak, betiko geranioak, 4-5 mota desberdin badie, gero bada guain modan dagona geranio limoiazkoa, hori erraten dute direla ulitxantzakota, ezagik saltzen da pila bat, dago modan, eta da ematen du lore txiki bat, eta berezia, eta hori gehien bat paratzen da lehiuan inguruan edo ate baten inguruan eta errate dute moskituan dako eta hitz ona dela. Ez dakit, gero badire bertzen motak, begoniak eta olako gauzak, gero behar duzu pixkat, iguzkitan ongi ematen dutenak, gutixego bihartenak eta itzaleko landariak. Eta hori pixkat goi xamar bazala da, hemendikan aste batera hasiko da gehien bat, apilan erdi aldera zaten da garaiko bena. Hortik goiti hasten da, baina ja ikusten da, aste bukarante bila de xente eta ja erameken du jendiak. Goi xamar bazala da, gaur adibidez 5 grado dire, nahiko hoz da, baina jendia priska ibiltzen da jendia, eta guain toki honta etorri ga, barrengo lorek ze eskatzen du edo ze berezitasun dauzka konparatuz kanpoko lorekin? Desberdintasuna pixka badute, lehenbiziko lurrak eta desberdinak dire, eta gero, begitu hartzu ura, sobera ura ez du bihar barrenko landare batek, egundaino, eta gero alba balimada lurra beti platera baten azpitik hartzala, zertzaz bestela gainetik botatzen loria balimadu behintzat beti ondatzen dire. Gero behar du argitasuna eta temperatura bat. Erratzen dute 16-tik 21 artien behartela, eta gero adibidez, itxe batian behar duzu kontun eramen beti neguan landaria ez daila, temperatura beti igotzen da, itxe barrenean, eta hori ez da egundaino ona zertaz. Jendiak egiten du, temperatura, adibidez, 22, 22 izaten da, apartamendu baten temperatura ez, eta hori landarian dako igual sobera esko da, eta jendiak egiten du ura eman, eta hori ez da ona, ondatzen da landaria, ez egiten da egosi, berotasun horrekin eta urakin, eta sobera bero da landari horrendako, barrenian, eta gero, ez dakit, bada mota pila bat, eta gero jokapena ere haunitz ikusten du, argia hauniz behar duen, argia erran nahi dut, argi naturala, ez beste argiak, badire landare batzuk, adibidez, abenduan zaten da, abenduko landaria, horrek, segun ematen baduzu argi artifiziala aldatzen da kolorez, baina, oitikan gutxi dire. Eta gero, ez dakit, jokapena gehien bat, eta ezetasuna mantendu, eta gero denak behar dute beren xoriongarria, eta ezetasuna handia balima da, eritasuna bat beste sartzen zaio, eta hori tratatu, eta da nahiko erraxa eramaten, baina jakin behar da. Dena bazala, baina ezetasuna eta jokapena gehien bat. Eta hortaz aparte badaukezu esateik igual aurten zerbait berezi ekarri dozola saltzeko edo? Ez badire garaiak, hor, erderaz Flor de Navidad deitzen diotenat horiek, baina horiek dire garaiez garaie saltzen direnak, eta guain adibidez da, hau da mundu bat ere, bada landare pila bat, eta izaten ditugu gehiena saltzen dena alderdi honetan. Eta, deus berezirik ez, noizpenka gauz berezin bat etortzen da, eta segun, saltzen da fite edo bestela egoten da saldu gabe denbora pila bat, baina hemen gehien bate interesatzen du ailetu eta alik tabunduna landari ateitzia zertaz. Etortzen diren tiestotan dagozila nahiko justuan, eta hori alba balima da ja saldu eta behar dira ateri beste hori tiestu edo poto haundigora eta ja landariak jarri daila egon bar duen lekuan gustura, hemen dagozi justu samarrian.
hau da, salmentako leku bat, eta, bueno, egiten da, etorri ala alba bali da atkeri. Ber jendea etortzen dena, ateatzeko azkar. Bai, hori da, bueno, jendia ibilki da, eta, bueno, bai, ateitzen dire. Gauz batzuk gelditzen dire pixkak gibelera, baina, bueno, bai. Esan zazo berriz ez eskaintzen duzuen eta ze lur motak dauzkezuen? Bueno, lur mota beste mundo bada, eta, bueno, guain adibidez, modan jartzen ari da, eta alditik aldira gehiago, pues, ekologikoa, frantsesez bio deitzen dena, eta, bueno, jendiak erosten du ongi, da lurra ona da, bertze prezio bat ero, pixka garestixegoa da, baina merezi du pena lore batentzat, azken finean loreak ongi joateko behar du lurrare ona, da azkenin bere jateko modua. Eta, bueno, saltzen da pila bat, baina, bueno, da mundu bat, eta adibidez baditugu, pues, 15 mota, eta gero baduzu... 15, ez dakit, edo gehiago, ez dakit, igual gehiago, eta gero batutzu barrenkoantzat, dela beste behar du lurra ez hainen tinkua, gero baduzu, ez dakit, azilek ereitzeko lurra, gero baduzu lurra azidua deitzen dena, dominkatza, eta hori da gehien bat rododendroak, kameliak, horiek ere iten dio kriston onura lur klase horrekin, beste lurrak, azken finean da pH desberdinak. Eta, bueno, hori pixkat izautuzkero, edo, bueno, unat etorrizkero gutxi beti zen landare eramaten duen, edo ze nahi duen, esplikatzen digu ze lur eramenen gununken, eta gero, bueno, eurek erostenten aitena, baina, bueno, esplikatu, eta, bueno, nahiko ongi lurra saltzen da pila bat, eta hori da, azken finean saltzeko da, esplikatu izautu lurra eta lur motak, eta esplikatu jendiari ze eramenen nuken, eta, bueno, jende haunitz etortzen da, espezifikoki lurra eske. Ze behar duen jakitea. Hori da, ze behar duen, edo ja badakite lehendik erosia dute, eta nik uste preziok ere ona ditugula, eta, bueno, eta lurra ona badire, bai. Mota desberdinak, baina onak, bai. Ikusteu zakuok gutxio dela konparatuz bestekin, zergatik dazatik saltzen die, oik adibidez gehiago? Hau da, barrenko lurra, barrenko lorean lurra, eta, bueno, hau da, ez da tinkua, hau da berezia. Barrenko lurrak ez du ura unitz bihar, baina gero behar du lurrak ekontzala ezetasuna. Ez ura uniz, baina manteintzala denbora unitzen, eta hau saltzen da pila bat, eta da arron desberdina, hemen den lurrik desberdinena agian hori da. Bai, eta gero pH du arron neutrua behar du izan, neutroa deitzen da, bai, ez dakit ezaktoki nola erran, baina da, neutrua da, balio dula espezifikoki landare bat, osea, mota klase bat entzat, adibidez hau barrengo lorean dako. Eta gero, ez dakit ez du bertze horirikan, baina, bueno, lurra saltzen da pila bat, adibidez gaur goizien aritu gara sartu, atzo saldu zen pila bat, eta, bueno, batzuk gora xego di, besti bera xego, eta gero neurri desberdinatu, adibidez etortzen da emakume adintu bat, eta ez du eramaten 80 litro deitzen dena, zako handi bat, ja, neureri kostatzen zaienara hori egiten. Badire gero 10 litrokoak, baduzu 20 litrokoak, 50 litrokoak, 70koak, lur berdina, baina eramateko eta aixa xego, eta hori da. Bueno, azin sekziore badakiu asko saltzen dela, ez? Esan dozun bezala igual jendeek ikusin edolako planta bera azten. Hori da, bai. Pila bat saltzen da, bai loreak, bai barazkiak, eta, bueno, gehien bat jendiek hori du gustuko, lurra sartu, ota, poto klasiotan, badire desberdina, bauzu plastikozku, gero bauzu zelofan edo deitzen dena, unek desberdintasuna da, landaria beriala jaiotzen dela, zertaz unek berua ekontzen du, plastikoakin badu bere desberdintasuna, eta beriala jaiotzen da, eta gero badugu hau, haure saltzen da pila bat, hau da kartoi mota bat, biodegradable, eta hau azila sartu, lurraz bete, eta sartu olola lurrian, eta bera busteltzen da, eta gainera ematen dio, ez dakit nola deitu, baino, bai, indar bat bazala azilari, eta da gauz bat saltzen den izu horri ongi, eta da arron garbila. Berezitasun handi, Berezitasuna, eta ez da plastikoa, eta azken finen haure, pues da zelosfan, baino, bueno, ez dakigu zekin inea den, baino ez da, hau da arron garbia, eta hau saltzen da pila bat, modan dago, eta gero ez dakit zer gehi horren, gero okazi normala ditugu, badire ez dakitzen mota klase guzitik, eta gero baduzu, pues erranduten aiztian, ekologikoa, haure alditik aldira saltzen da gehiago, eta jendiek, bueno, ez du haunitz izautzen, bino izautzen dunak erosten du
ongi. Eta gero baditugu, adibidez, azilak tomate, lehengo tomatean azilak, hau saltzen da pila bat. Tomatea izan duzenana? Lehengo tomatia, gero baduzu hemen tomate normala, betiko tomatia, corazón de buey, edo baduzu raf, edo, odire, tomate normalak, osea, guain modan dire, baina odire, hazi bereziak lehengo tomatianak. Garai betekoa. Garai bateko, hori da. Eta gero baduzu, guain modan dagona ere, zintatan, azila hau ekologikoan dugu, zinta baten barrenin heldu da azila, eta paratzen duzu, eta ja itzen duzu lerrua xuxen-xuxena, bai, baduzu beren neurrien etortzen da dena, azila, eta beriala, zinta horrek ere laguntzen dio fite hori jaiotzen, eta gauz mundu bada dena, eta alditik aldira gauz berriak, baina markatu harra dena pixkoat ere da, saltzen direla, ekologikoa saltzen dela alditik aldira gehiago. Eta gu pozik horrekin. Eta baitare abonoa daukezu ez? Bai, beste alderdin ditugu abonuak, eta gero baitugu fugizidak, herbizidak, eta haure da mundua baitugu normalak, eta gero baditugu bereziak ekologikoak, eta horire alditik aldira, herbizida adibidez glifosato da gauz bat ez dena agitz hori, saltzen zen pila bat, apila, joan den urteko apila azkerotikan debekatua da, eta guain baditugu ekologikoak eta hola, eta saltzen dira ongi, jendiak hartu dio pixko bat nola irabili, desberdintasuna badute, gero badugu bertze herbizida, bertze molekula bat ere, baina ez dena ekologikoa, eta horare saltzen da ongi, eta ez jo imertze glifosato gaina hori txar egiten lurrari, baino da herbizida total, pixkat, hori erosten delik ikusi desberdintasuna, eta ikusten da. Baina, dentikan badugu saltzeko pixkat. Ikusten da baiet. Eta guaini badire gauz pila bat gehiago guk ez ditugunak, baina, polliki. Gero baditugu arratoian dako, saguan dako, zepuak, ez pozezakit. Marihuanan dako badugu hori berezia, baina erran bar da. Norbatek igual beharko du. Ez, horren pH edozin landanentzat izugarri ona dela. Ez marihuana espezifiko paratua dute horretan, baina ez du horrek deus ikusteko hori lurrare badugu, saltzen da pila bat, baina jendiak eramaten du hori, baina ez, izautzen dunak eramatzen du bere landareak, tomatiak eta edozin gauza egiteko, eramaten du lurra eta bai abonu hortikan ere. Fermin, taia bukatzeko lurre lantzeko gauzek ere behar di, esplikatu zer daukezon hemen. Zerten, pila bat, erabili marte, hemen egonta zuten deus ere egitea. Hoi ala da. Bai, ez dakit, azken finean, badire, igual erreminta bera, baina baduzu kiderra du desberdina, eta errastasun bat lanien aritzeko, eta badira itzurra, badire eskartzak ere baitugu, gero saltzen dugu kiderra, gero, ez dakit, badire rastrilloa deitzen dena, laiak eta eskinak garbitzekoa, hau lurrari buelta matekoa, gero mundu bada, rastrilloak, eta hori gero adibidez hor baditugu beste mota bat, puska merkegoa dira itzurrak, baina lan iteko orduan nabaitzen da, zein hau garestixego erosi edo hau erosi eta irabili. Ez dakiz zer den, forman gatik edo, eta gero azken finean pentsatzen dut lan egiteko, lana berez lana da, eta ez dakit erremintik alik hobenakin egitea, hobena dela. Eta gero baitugu beste erreminta mota bat ere, bada, lehengo egitiak ere, bat-ematek erautzen ditu, gero baitugu zerrak, eta gero kimatzeko aizturrak desberdinak, ok adibidez dire arbustuak edo setuak imatzeko, eta landari txikiak, gero bauzo arrosak imatzeko, haure da beste mundu bat, baitugu 10 bat desberdin, baina izan dire beste 30 hor barna merkatuan. Eta gero azkenin beti behar dena, desbrozadori batzeko pitak eta olako gauzak, hori ongi saltzen da, eta gero baitugu aizkora batzuk, egur lertzekoak, eta hola, saltzen diren gauzak dire, eta denatik pixkati behar dugu izan, eta hoitxe. Fermin, eskerrik asko den da, guztitik barna ibiligat, ikusten du bai zer daukeztuen eskaintzeko, eta berba jendea animatzen den behar duen onta erosteko etortzea. Eskerrik asko zuere, eta hitzongi, jendia etor daila, eta irautsiko dugu zer dugun, eta gustatzen bazaiote ongi, eta bestela, ere. Hoixen.